Senide maiteok, guk badakigu heriotzatik bizira aldatu gara, eta hori senideak maite ditugulako. Maite ez duena heriotza jarraitzen du. Bere senidea gorroto duena giza hiltzailea, eta badakizue giza hiltzaileak ez duena betiko bizia. Honetan ezagutu dugu zer den maitasuna. Kristo bere bizia gure alde ematea. Gu ere geure bizia eman behar dugu senideen alde. Jaunak esana. Jesus Kristoren ebangelioa San Joanen liburutik. Aldi hartan Jesusek esan zien juduei, egiaz diozuet, nire hitza entzun eta bidali nauenarengan sinisten duenak betiko bizia du. Ez da kondenatua izango, heriotzatik bizira igaroa baita dagoeneko. Egiaz diozuet, badator ordua, hobeto esan, iritsia da, hildakoek jainkoaren semearen ahotsa entzungo dutena, eta entzuten dutenak biziko dira. Aitak bizia bere baitan duen bezala. Semeari ere bizia bere baitan izatea eman dio. Gainera, epaitzeko ahalmena eman dio, gizonaren semea delako. Ez harritu esaten dizuedanaz. Badatorreta ordua, hildako guztiek haren ahotsa entzungo dutena, eta hilobietatik aterako direna. Ongia egin zutenak, betiko bizirako piztuko dira. Gaizkia egin zutenak aldiz, kondenatuak izateko. Jaunak esana. Jesusen mezua baditu bi dimentsio, biak ezinbestekoak eta elkarrekin oso lotuta daudenak. Lehenengo dimentsioa, esan genezake ulertzeko horizontala dimentsio humanoa, gure eguneroko bizitzan guk kontutan eduki behar duguna, ezinbestekoa dugu eta Jesusek garrantzi izugarriak eman zion. Jesusen parabolatan, Jesusen irakaspenetan, Jesusen hitzaldietan, Jesusen ejempluan aurkitzen ditugu gure eguneroko bizitzarako lagungarri eta irakaspen asko. Elkarmentatzea, paremian datunetaz, akordatzea, denak senide bezala sentitzea, bihotz zabalak izatea, besteekin ez zorrotzak izatea, ulerkorrak, konprentsiboak izatea, eta hainbeste gauza Jesusek erakusten dizkigunak gure mundu honetarako balio digutenak, gure eguneroko bizitzarako, gure mundu honetako bizitzarako. Eta horiek kenduko bagenitu, evangelioari kenduko bere parte esentzia bat. Ezinbestekoak ditu horiek gure erlijioan ari gehiago, erakutsi ditu Jesusek, kristautzat inportanteena maitasuna dela, elkar
ekintzen bitartez adierazten den maitasun hori bizitzen saiatzea. Baina aldi berean ere Jesusen mezuak badu beste dimentsio bat baita ere esentziala dena. Betiereko bizia, bizi sobrenaturala. Hori ere kenduko bagino, baita ere Jesusen mezua erabat itxurara dituko genuke. Baita ere ezinbesteko badelako. Jesusek hitz egiten digu, mundu ontako gure bizia ez dela betiko, eta gero badagoela beste bizi bat. Jesusek hitz egiten digu, jainkoak egin gaituen jainkoak maite gaituela, ezagutzen gaituela. Jesusek erakusten digu gure mundu ontako ekintzek badutela halako islada baita ere beste bizitza horretan. Horregatik, bi dimentsioiek ezinbestekoak dira Jesusen irakaspenetan eta elkarrekiko oso lotuta daude biak. Jainkoaren ganako maitasuna eta lagun urkoaren ganakoa. Jainkoa maitatuz, baita ere edo jainkoa maitatzeak eraman behar gaitu lagun urkoa maitatzea. Eta lagun urkoa maitatzeak jangoikoa maitatzea. Horregatik, heriotzaren aurrean ere bi dimentsio hauek eta bi bizi hauek gogoan hartzea dagokigu. Alde batetik, Bernardinoren kasuan bere mundu ontako bizitza eskatuz. Bizitza luzea izan du mundu ontan egondu da eta eskatzen dugu hori jangoikoari, eraregatik dator bizia, eta baita ere berari egin dituen lan eta gauza guztiak. Bihotz-bihotzetik eskatzea ezinbestekoa da despedida guztietan. Baina, ahaztu gabe, bizi hau mundu ontakoa ez dela dena bukatzen. Orain, beste bizi batera pasatu dela Bernardino. Eta hor, Jesusek batez ere konfidantza sentiarazten digu. Jainkoak maite gaituelako, ezagutzen gaituelako, eta horretarako oso parabola aproposa jarri zuen Jesusek eta oso ulergarria. Eta gure ingurugiroan esan duke are gehiago hartzain onarena. Gure hartzain ona da Jesus berak ezagutzen eta maite gaitu eta gaurkoan bere hartaldeko Bernardinoren alde erregutzen dio. Badakigu atseginez entzuten dituela gure gotuz horregatik konfiantza horrekin jangoikoaren maitasuna eta errukia infinitoak direla jakinik eskatzen dugu gure hartzain onari. Bernardino gure segidean goiko hartalde hartan har dezala, han izan ditzala atsedena, bakea eta zoriona, eta handik egin bezala hemen mundu honetan erromes gabiltzan arte. Amen.
Egin artetik piztuz, betiko bizia dugu. Eta zuk behigoz, aita guztiz, santu, zeruko ateak zabaldu dizkigu. Horregatik aingelu eta santu ekin batean, beti eta beti abestu dugu horatzea. Zuri aita
egin